Justen, ba, marka bat egin egon, de gorrata marriko egin, ez da, amar bintun, ez da, izan jaso nuen. Eta gatu nintzuan, eta fundio. Eta justen, galdera bat, ia berre sekulo hilki esan pentsau, holan plazan. Eta, hori doke, bose egun behar jaten ikuste, jo batzuk hor jota, hostia gubar du kistonak eta, eta behir jota, haiki jatzarra imun, eta arnazei partu zinke. Katxa da, nik uste duan, izti, ditze, nio, nik uste pentsau sekulo, eta, Iguel, barru ez da izan, oso. Ba, zuk eukiduzun doai edo zeugarritaiko bat, nik plazan ikusi ditu denean hori izan da. E, itota, zutu ni begon ezin, eta landa guzti beharri altatako kai. Osea, azken nengo arrenaza daño, harri jarrotzen jarraitzeko modue. Ba, nik eukiduzun doai xero, izin biko, zera, klar, horre, gertatzen dana, palizio horreitik hartzen dok. Palizio handuzio horreitik hartzen da. Zezuke, arnazi bete eta honarren, indarrak juten espajatzu, zure entrenadorik, heldu, esatu zu. Zure entrenadorik ikusten bau, itidek hau bau, amen, tidek eta ezin dozula esatu zu, egon. Egon, zer, ezin dozula, jasurren guta. Nik, hau, jasotzen bau zu, baiak benga, gaur duma palizia.